Bueno, eskerrik asko guztioi ona. Iruñara gerturatzeagatik, atzo hemen Iruñako kaleetan, aberri eguna ospatu genuen, milaka independentista, ezkertiar subiranistak kaleak hartu genituen, ilusioz, postasunez, herri bat garela esateko, eta herri bezala hemen dena erabaki nahi dugulako. Guk soberania ulertzen dugulako hemen erabakiak hartzen dituen eta ba, Osakidetza berriro martxan jarri edo etxe bizitza eskubidea aldarrikatzen duen soberania da guk ulertzen duguna. Berriro ere Euskal Errepublika eskatu genuen, pertsona askeak eta pertsonak zainduko dituen errepublika bat da Euskal Herria Bilduk eta ezkertiar subiranistok nahi duguna. Milaka eta milaka izan dira ere bai azken aste hauetan Euskal Herrian mobilizatu diren Euskal Herritarrak, korrikan adibidez, Euskal Selekzioaren partidoan, Gazaren kontrako genozidioa salatzen, edo, atzo, aberri egunean ikusi genuen bezala, eta orain, indar guzti hori, erregenerazio politikoaren alde jartzeko momentua dela, uste dugu. Apirilaren 21eko horretarako momentu ona izango dela uste dugu. Erregenerazio politiko bat behar dugula uste dugulako, erregenerazio politiko horrek martxan den ziklo politiko aldaketa ekarri behar du, eta baita pertsonon, herritarron eskubideak erdigunean kokatuko dituen politika publiko berritzaileak martxan jartzeko erregenerazioa da behar duguna. Eta esaten genuen bezala indar guztia jarriko dugu horretan, indar aktibatzaile guzti hori martxan jartzea nahi dugu, herri honek behar duen aldaketa nazional, ekonomiko eta sozialak martxan jartzeko.